Gaueko 12:03 pronostikoak betez, Peñak eta Ugartemendiak 22 eta 18 irabazi diete Salaberria eta Bikuñari Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatutako B serieko San Fermin torneoko A multzoko hirugarren eta azken norgehiagoka erabakigarria zen, norgehiagoka klasikoa irabazten zuena finalera sailkatuko zen eta galtzen zuenak berriz agur esango zion txapelketari. Horiek horrela, aipatu dugun moduan, Peña eta Ugartemendia izango dira finalean eta aurkari izango dituzte Senar eta Lizeaga. Gogoratu dezagun aurrekoan, batetik, Peñak eta Ugartemendiak irabazi egin zietela Zubizarreta eta Laugarrena eta Eskirozi hain zuzen ere atzo, Nafarroarena pilotalekuan, eta horrek gaurko honetara bizirik iristera eraman ditu. Partida hasiera irunakora arte oso berdinduta joan da, baina ondoren Gorka Ugartemendiak hautsi du. Pilotari elegantea da, Gorka Ugartemendia, pilotarekin topaketa oso egokia duena, hankak beti ongi hartzen dituena kantxan, eta gainera beretzako aproposak dituen ezaugarriak dituzten pilotekin ikusi da gaur, zenolako zuloak ireki ditzaken. Erabat nagusitu da Inigo Bikuñaren aurrean, eta horrek noski abaguneak ekarri dizkio aurreko kuadroetan Jonander Peñari, badakigu, gainera Jonander Peñak ez duela barkatzen eta gaurkoan bereziki txisparekin, distirarekin ikusi dugu Tolosako aurrelaria. Denetan asmatu du eta horren ondorioz 12-5 aurreratu dira gorriak, ezin da esan urdinek partida txarra egin dutela, baina gorriak askoz ere gehiago izan dira, erabat utzi dute lehen zati horretan norgehiagoka, baina oraindik ere bigarren zatia geratzen zen, badakigu gainera udan partidak aldakorrak izaten direla, finean batzuetan karga gehiagorekin iristen dira batzuk, beste batzuk ez, kasu honetan Peña eta Ugartemendia atzo jokatuak ziren, eta gerta zitekeen ez, partida apur bat luzatzen bazen, karga hori Peñak eta Ugartemendiak nabaritzea. Hala ere, hortikan aurrera gauzak aldatu egin dira. Gorka Ugartemendia apur bat jaitsi eginda, pilota batzuk galtzen hasi da, jada ez da lehenengo zatian ireki dituen zulo horiek irekitzen hasi, eta Inigo Bikuñak lehenengo zatian ere ez du pilotari galdu, oker espaldimanago, eta bigarren honetan gainera askotan eman egin dio, eta horrek Salaberriari ireki dizkio abaguneak. Zirte dozar jokatu beharra zeukan jada une horretatik aurrera goizuetako aurrelariak, 12-5 aldea ikeragarria baitzen, eta behin sakea hartuta abagune guztiak baliatu beharra zeuzkan, edo behintzat tantoa amaitzen saiatu, alaxe egin du, eta 18 eta 14 iritsi dira bigarren etenaldira. Egia esan jada aldeak ez ziren aurrekoak, jada ez zegoen koplarik bertan, eta horrek badakigu ez, bi gauza, ez zekarzkien Peña Ugartemendia bikoteari bat, nekea, atzo jokatzearen ondorioz pilatutako nekea, eta bestetik urduritasuna, partida osoan zehar dena alde izan dute, haizea alde izan dute, Ugartemendiak atzean nabarmen dominatu du, aurrean ere Peñak izan dituen abaguneak baliatu ditu, baina une horretan Salaberria eta Bikuña bete-betean sartu dira norgehiagokan, eta 18 eta 14 esan dugun moduan aurreratu dira, eta, une horretan, une kritikoa zen, baina azkenerako esango nuke Salaberria eta Bikuñak San Fermin torneo honetan jokatu dituzten norgehiagoka guztiak gogorrak izan dira, eta errekuperatzeko ere denbora gutxi izan dute biek ala biek. Horren ondorioz, hor partida amaieran eurek ere nabaritu dute pilatutako neke hori, eta 18tik zuzenean iaia 22 joan dira, lau tanto besterik ez dituzte egin Salaberriak eta Bikuñak, azkenak gainera gogorrak, Ugartemendia ere larri zebilen, baina hor batez ere Inigo Bikuñari eta Iker Salaberriari biei nabaritu zaie, biek galdu dituzte pilota garbiak, eta horiek noski nekearen zantzuen ondorioz izan dira. Azkenerako 22 eta 18 eta aipatzekoa bi edizio daramatza San Fermin torneoko B serieak eta Gorka Ugartemendiak
bi edizioetan finalean sartzea lortu du. Joan den urtean irabazi egin zuen Jakarekin, aurten Peñarekin ikusiko dugu. Senar eta Lizeaga izango dituzte aurrean, aipatzekoa baita ere Salaberriak eta Bikuñak egin duten txapelketa. Aurrekoan Inigo Bikuñak partida ona jokatu zuen Eskirozen aurka, Zubizar eta Laugarrena eta Eskirozen aurka, eta baita Salaberriak ere, eta gainera Elgetan ere meritu handiko partida atera zuten aurrera, azken zatian Salaberriak asmatu, erakustaldia eman, eta Elordi eta Aldaberi irabazita, ura ere etzen bat ere partida erraza eta aurrera atera zuten, beraz, oroarre valorazio positiboa egin dezaketela iruditzen zait Salaberriak eta Bikuñak txapelketaren inguruan, naiz eta ipatu dugu moduan ez duten finalean sartzerik izan. Aldiz, Peñak eta Ugartemendiak bai, Peña Ugartemendia, Senar Lizeaga izango da ipatu dugu moduan, astearteko final hori jada biharkoa, 12ak baitira, eta gaur egunean zehar, biharko norgehiagoka horren atarikoa izango duzu, hemen gauzak zirte dozart egin beharra daude, oso jarraian baitatoz, bihar amaituko dira San Ferminek, bihar izango da gaixoani, baina aurretik jokatuko dira pilota partidak, finalak hain zuzen ere. Gogoratu beraz, Peñak eta Ugartemendiak 22, Salaberriak eta Bikuñak 18, Iruñean.